Garapen jasangarriako helburuak guretzako oso garrantzitsuak dira, zeren eta unibertsalak dira. Hau da, ez gaude inor libre, danok helburu horiek bete behar ditugu. Gainera, helburu hauetan edo planteatzen direzen helburu hauetan bai dagoela bat generoarekin zerikusia dauena edo emakumen alduntzea planteatzen dauena, bosgarrena, baina dokumentuan planteatzen den zerbait eta guretzako benetan garrantzitsua dela da, beste 16 helburu ez direla lortuko berdintasuna ez badugun garatzen edo kontuan hartzen. Beraz, guretzako oinarrizko dokumentu oso garrantzitsua da.